Problema daukaguna da, pankartakin errepide aterako geha, momentu dena ertzainak eta udaltzaingo karretera motzuka edukiko dute, eta karretera hartu, 624 karretera, eta istripua izan zen gureraino joko geha. Bertan, berrizte txiribitua joko den, minutu bateko isiltasuna gorteko den, eta gero berriz ere, bueltan etorriko geha, eta ertzainek eta udaltzainok esango dituzten nondik sartu,